Garazi Baigorri bailaretako 30 auzapezek, aho batez zentral hidroelektriko txikiek administrazioaren eskutik jasaiten duten jazarpena salatu dute. Hau segidakin kalarrian dagoela uste dute, baimen berritzeetan ezartzen zaizkien baldintzak geroz eta gogorragoengatik. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioa Donibane Garazitik agurtzen dugu. Aipaturiko gaiaz gain, ostirala izanki asteburuari begira jarriko gara eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Kexu Ipar Euskal Herriko 27 zentral hidroelektriko txikiak eta Kexu ere Garazi Baigorri bailarako 30 auzapezak ere. Denak lan jerrian dira. Hilzorian da hori, administrazioak eta Paueko Arrantza Federakuntzak nahi baitituzte desagerta hasi. Orain eztabaida hasi baitugu publikoki, ez dute ukatzen ere. Esplikatzen dutena da badela Europar mailako lege bat eta ez dute ukatzen. Paueko Arrantza Federazioa eta administrazioaren aburuz, zentral hauek arrain migratzaileen bidea eta bizitza oztopatzen dute. Arazoa da, horiek jokatzen dutela bioanistasuna energia berriztagarriaren kontra. Eta da bioanistasuna teorikoa. Erreka libro utzi behar dela, aztertu gabe konkretuki zer egan nahi duen tokika, eta hori ezin da hola pentsatu. Hemen, hidroelektrizitatean ari diren profesionalek egiten dituzte indar handiak egokitzeko erabiltzen duten ur parte tipia arraineri, migratzaileeri. Egiten dituzte arrain eskalak, holako neurriak hartzen dituzte, kostu handikoak, eta hori dena da arrainaren ongizaite izaiteko. Eta dena martxan da, baitugu frogak martxan direla, baitugu frogak arrainak ez direla hiltzen eien zentralen inguruan. Badakigu denek, hau dela energia berriztagarri onena. Ura pasatzen baizik ez baita eta erabiltzen dute bakarrik uraren indarra. Eta ura ondotik libratzen dute. Zentralen nagusiek ez dute ukatzen arrain gutxiago dagoenik. Egia da, guk ere baditugu begiak eta gu ere inguramenaren aldekoa baigira, iduritzen zauku lehen baino arrain gutxiago badela, baina lehen bazen arrain gehiago, baina bazen ere errota gehiago, baziren, baita argi indarra egiten zutena, orain errotak eta presa asko urak ere manditu edo kenarazi dituzte, eta arrainarekin arazoa bada. Arrazoiak ikertu behar direla uste dute, beraiek bakarren bat ezagutzen badute ere. Azken hoi urte hauetan, unarat etorri diela, potxorroak eta gartzak, hori bi egazti mota, eta bakotxak 400 grama arrain behar dituzte jan, eta hemen ikusten ditugu, biziki politak dira gainera. Urian sartzen dira, urgunago ateratzen arrainarekin, eta ez da bat bakarra heldu, salduan heldu dira, eta urte guzian hor dira. Orduan, arraintzariek arrain gutiago ateratzen dute, baina hori ez da, eiara jaben eta gatik, da, hori ebadielako. Orduan, pentsaketa egin behar liteke behar bada. Hor bada, mentoraz, bioanistasunarekin buruz gogoetari egiteko, egan nahi behita, mota guziak ze kopurutaraino behiratu behar diren, eta ze egin eta ino batek besteari kalte egiten dion. Horrek ez du deusik ikustekorik hidroelektrikarekin, errazoarekin. Baina, erresago da, lantegi bati trabak ezartzea, aitzaki bat emanez, eta aitzaki horiek baimenak berritu behar dituzten bakoitzean iristen zaizkie. Orain arte 40 urtetarik zen, baina nahi dute gutiago epea laburtu ere, eta orduan baliatzen dira epe berritze hortan, baldintza zorrotzagoak emaiteko, pentsatuz, hola, segidarik ez dela izanen, eta momentu batez ez dela emankor izanen, eta beraz, urarekin argindar egitea geldituko dela. Hori dute, funtzionari batzuek, ez dira Euskal Herrikoak, hor daude Pauen, eta badaira Parisen eta hor gaindi, ministeritzetako funtzionaritzuk, eta hori sartua dute buruan, eta hori buruz ari dira, ahal bezen bat. Datozen 5 urteetan, 27 zentralen erdiek beren baimenak berritu beharko dituzte, eta administrazioaren jarrera oldarkonaren aintzinean, auzapezek adierazitako sustengua eskertzen dute. Gaur egun zentral hauek Ipar Euskal Herriko biztanleen 15% kontsumitzen duen argindar adina sortzen dute, eta askoz gehiago egiteko ahalmena lukete, lurraldearen garapenerako funtsezkoa ikusten dutena. Hemen ukan dezagun
argindar autonomia gehiago, gu haurek produzituz guria. Eta hau da lan sail bat deslokalizatzen al ez dena, hau da ere industria mailako gure unitate txipi batzu, eta dena positiboa da. Eta ez dugu ulertzen zergatik administrazioak hain traba eta hain baldintza emaiten dituen jende horiek. Buru jabetza energetikoa, Euskal Herrian begira, behar bali badugu buru jabetza energetikoari, behar dugu gure erakunde bat, guaurena, ez frantziakoa, zoinek berak erabakiko baititu baldintzak eta baimenen emaiteko zero. Hene urrengo belaunaldiaren borroka izanen da hori, hortara lortzea, bestanaz ez behire helduko. Ikusi beharko da beraz, datozen urte eta hilabetetan zen norabide hartzen duen aferak. Jaun Andereak hortzirala da, asteburua ate joka dugu eta beti bezala zenbait hitzordu edo gonbidapen aipatuko ditugu berehala, beti baita, zerbait eskuin eta ezker egiteko gure herrietan eta jauteri garai hauetan hitzordu andana, bihar jauteriak ospatuko baitira hemen Baionan Lapurdiko hiriburuan miarritzen ere bai, Basusarri, Senpere, Sara, Urruña, Azkaraten, Basenafarroan hori ikusten duzue, zerrenda biziki luzea dela. Eta jauterien garaian libertimendua ere Donapaleun hasi zen joan den asteburuan, hemen aipatu ginuen nola ez iparraldearen orenean, eta bihar añorgatarrek eskainiko duten beren herrian bertan, auzoan edo herrian, bakotxak ikus dezala, eta biharamunean igandean beraz, eletarren aldi izanen da libertimendua egun osoan eletan, desfilea, kantuak, dantzak, euskal dantzak, bertsuak eta antzerkia. Eta bertzalde, jauteri giroan, Uztaritzen Hartzaro Festivala iragaiten ari da egun hauetan, eta biagaratzeko 8:00 eman dezagun Bilgunen Altxalili konpainiak bere ikusgarria eskainiko du, sartzea 15 eurotan, kir pertsonek osatzen dute Altxalili konpainia, gogoratuko dugu, lana handia egiten dutela, baserriguneetan ere, desberdin bizi eta desberdin maite litekela erakusteko. Eta Hartzaro Festivalean gauza frango ondoko egunetan ere, gauza gehiago, larun bateko hitzordu hori aipatu dugu, bat aipatzeko, baina igande goizean adibidez, kaskarotak ibiliko dire erriz ez, auzo, etxez etxe, eta igandean ere, jauteri andana baitugu eskualerri osoan, maskaradak atagatzen, Altzai eta Lakarriko gazteen eskutik hori, goizetan barrikadak, auzo, etxez etxe, gero herri bazkaria beren artean, eta txaldeko hiruak eta erdietatik goiti, emanaldia beraz eskainiko dutela egun osoan, atagatzen, beraz Lapurdin, Basenafarroan, Siberuan ikusten duzu, hitzordu andana badela, bereziki jauterien inguruan, baina gauza gehiago dugu ere, musikarekin lotuan ere hola oso. Hori da, eta gonbidapena kasu honetan, eletara joteko, eletako gaztek antolatu duten gaualdi batera joateko, eleta show, normalean horrelako gaualdiak udaberri edo udapartean antolatzen dira, kasu honetan erabaki dute orain neguan ere antolatuko dutela, eleta show gaualdi hau, eta beraz kontzertuak izanen dira, disko bolo xutik eta gatibu taldeen eskutik sartzeak 16 eurotan izanen dira, eta lehen kontzertua disko bolo 9:00 goiti, ostean gaueko 11:00 goiti gatibu, eta gaueko 12:30 xutik taldea izanen da, esan bezala, eleta show gaualdi hori. Eta musika gehiago izango dugu, baita ere, Baionan kantuz, hilabeteko laugarren larun batero egiten duten bezala, beraz, bihar, goizeko 11:00 hasiko da, Baionan kantuz, gainera, Baionako inauteriak, aipatu duzulen Frank, Baionako inauterien egitarauaren barne sartzen denez, zirtzilez mozorratuta joanen dira, badakizue, normalki hor Euskal Museoaren parean biltzen dira, uria egiten baldin badu, ze aroa ere ez da, zakigu oso ondo uria egingo duen edo ez, aro txarra egiten baldin badu, Albert lehenengoaren eskolaren parean edo batuko dira, beraz, hor badazpada bi hitzorduak, Baionan
kantuz, esan bezala, hor larun batetan egiten duten hitzordu hori, musika beraz, batetik Eletan, bestetik Baionan, eta inauteriak aipatu ditugunez, hemen Baionan ere hainbat hitzordu izango dira, eta kantatu ostean, ohikoa den Zanpantzararen auzia izanen da arratsaldean 5 goiti irakurriko dute, eta ostean epaiketa gauzatuko dute sua piztuz, esan bezala, aroak errespetatzen baldin badu eta euria egiten ez badu, beraz, hitzordu polita hemen ere Baionan. Horixe, beraz, eskuin eta ezker ikusten duzu, beti bezala, beti bada, gauza frango egiteko, beren asteburu hontan iruditzen zait, gehiago bereziki, iauterien inguruan, eta gu bagoaz, arratsalde ona pasa hemen, ETV baten, aio.